oraindik izeneko abestian. Agur goazen eta agur basakadi. Herriola gunean. Hori da, gu jarriko diogu. Joan gaizazte puntura palan joka. Kulturdendarako bonoa eta oleitu bisera bat zozketatu egingo ditu. Peru Loiri Aramburu. 30 euroko bonoa eta... Ez du merezi esaten da. Gipuzkoanko Riti, Zaiantzarra eta Iparraldean kurri. Eta gainera zuzenean. Are forman sartuko zarete. Gogoratu etxeko partaide batek. Lehenengo hitza euskaraz! Lehenengo. Dantzan! Kanpinean. Baita bigarren ere! Ribera Telmo, honekin bukatu.